zertan da Iruñeko alkatea hautatzeko partida? Zertan dira fitxak, zertan mugimenduak, zertan negoziazioak? Hain zuzen ere, partida horretako bi jokalarirekin mintzatuko gara jarraian Euskal Herria Irratian, EH Bilduko Iruñeko alkatega Joseba Sironekin eta Geroa Baiko Iruñeko zerrendaburu Koldo Martinezekin. Urrenkera horretan ez ditugun biak elkarrekin izanen. Hori horrela, Joseba Siron jauna, egunon? Egunon, zer moduz. Zer moduz dara mazu, zurrunbilo hau guzi hau? Bueno, ba, ez dakit interesarekin, behintzat esan dezakegu politika, Iruñeko politika interesgarri da, gola, hori bai. Ez, aspertu ez gara aspertzen, zalantza izpiri gabe. Ez gara aspertzen ez. Az gaitezen lasaitasun pixka batekin, lehenik eta behin zuen emaitzak baloratzen. Izan ere, EH Bilduk Iruñan, 27,740 boto lortu ditu eta 8 zinegotzi, nola baloratzen duzu emaitza hori? Hombre, pues oso ongi baloratu behar ditugu, inoiz ateratako emaitzik oberenak dira, Euskal Herria Bildurentzat, eta azken 40 urtetan indar aurrerakoi batek ateratako oberenak ere badira. 14 auzotik 7tan irabazi dugu, lehen indarra gara, eta bueno, faltatu zaizkigu 700 botu 9. zinegotzia izateko, ez? Eta batez ere, ba hori ikusten dugu azken 3 hauteskundeetan irabazten botuak irabazten joan garela, eta horrek esan nahi duena da, claro, hau egiturazkoa dela, ez dela koiunturala. Horre, kanpainan finkatu zenuten helburu bezala lehendabiziko indarra izatea, UPNren aurretik azkenean 3000 botora geratu zarete, hori nola hartu duzu, nola hartu du militantziak? Nik sensazioa kaletik eta ibiltzen naizenean da pozaren. Ez, egun santu guzia, nire inguruan jende urdintzen da, eta zenien ongi, eta bueno, gauta ez, ez. Egia da, baita ere, azken uneko kontuak geratu direla, adibidez eskuinak eta bere medioek egintzuten kanpaina oso fuertea haien botu erabilgarria bultzatzeko, eta hor, pues, bueno, pues, hori ordaindu zuena izan zen Adanero jauna. Ez azkenean, pues, espero zitekena ez zuelako lortu. Eta hortan egontzen pizka bat klabea, ez? Hortaz aparte, noski eskuinaren emaitzak oso txarrak izan dira, bi zinegotzi galdu dituzte, ez? Eta bueno, ba, ikusten da beste posibilitatea gero eta gertuago daudela. Emaitzak horiek izan da, aste artean, azken orduan aurrea hartu zizun, zerrendaburu sozialistak, Elma Saizek, arratsaldeko bosterdietarako zegoen iragarrita zure agerraldia, aurre hartu zuen, azken orduan deitu zuen prentxaurreko bat, eguerdiko ordu bat aterdietarako, eta hartan esan zuen, berak boto gehiago zituela, EH Bilduk baino, batzen zituelako PSN-eko botoi, batzen zizkielako gero abairenak, eta zurekin Nafarroarenak. Hori entzun da, zer, Joseba, zer pentsatu zenuen? Bueno, en fin, iruditu zitzaidan, oro har urduritasuna sumatu dut nire inguruan hauteskundeak baino lehen, behin baino gehiagotan gainera zuten nuen, ez ditzagun esan, hemendik sei hilabetera esan nahiko ez nituzken hitzak, baina bueno, ba, ez da, ez zieten kasu handirik izan, eta orain badin, orain urduritasuna sumatzen dut nire inguruan, gu oso lasai daude. Gu gara momentu honetan eskuinaren alternatiba bakarra, beu gara bere parean, eskuinaren parean iaia kokatu garenak, eta beraz mundu guztiak ulertzen dut, eta horrela ikusten ari naiz, kalean eta toki guztietan, horrela ikusten dut jendeak interpretatzen duela. EH Bilduri dagokiola orain Iruña, alegiazko gobernu aurrerakoi bat sortzeko erantzun. Hori dut garbi dago. PSN-eren jarrera horretan, izan ere agerraldi horretan, alaber iragarri zuen, zuri botoa ez dizula emanen. Jarrera horretan, zein einean dute eragina Espainiako tokiko hauteskundeen emaitzek, eta Pedro Sánchezek horren ondotik egindako hauteskunde aurrerapenak. Erabaki garria da, edo lehendik pentsatuta zeukaten eta erabakita zeukaten jarrera PSN-en? Ba, ez dakit, baina, claro, besteen sukaldean sartzea ez da erreza, ez da osasuntarria ere.
Baina, ez dakit, bi gauzak, bi aspektuak oso kezkagarriak iruditzen zaizkit, ez? Batetik, orain berriro ere erakusten bada, Nafarroan BCN-ek ez duela bere kabuz erabakiak hartzeko gaitasuna, hori, desde luego, Nafarroarentzako elitzateke bat ere ona izango. Eta besta planteatzen zenuen beste alternativa, hau baldin bada, ja lehendik planeatutako zerbait, pues are gutxiago, ze claro. Nik egun hauetan ez dakit zergatik hori niri tokatu behar zaidan, baina indarrean jartzen ari naiz, goraipatzen ari naiz denbora guztian azken 4 urteetan egindako lana. Oposizioak aho batez iniziatiben 95% aurrera atera izan du. Nola bota behar dugu hori lurrera? Nola 4 urteetan zehar erakutsi dugu lana elkarrekin egiteko kapaza garela indar aurrerakoiak, eta nola orain badirudien hemen ezgon ez den batek ez horren gainetik, hori ez lurra botan nahi duen. Ez dut ulertzen benetan. Horre, Elma Saizek bere burua proposatu zuen, alkategai bezala, eskatu zien sostengua Geroa Bairi eta zurekin Nafarroari, atzo eguerdian, 11 herrietan, Koldo Martinezek agerraldia egin zuen, eta esan zuen haien asmoa dela, bai Iruñeko udalean, eta baita Nafarroako gainontzeko udaletan ere, botoa ematea, zerrenda aurrerakoien artean, boto gehien lortu dituen horri, hau da, zuen kasuan, edo Iruñeko kasuan, Geroa Bairi, zer iruditu zitzaizun, mezu hori? Bueno, itxia da, eta lehen lerroburuak eta irakurri dituzue. Nola, notizia eta prentxaurreko berberaren aurrean, ez, nola, ze bestelako interpretazioak egin dire, badakit esan duzue, nire atzetik koldo itzei moduela, arreta hundiarekin entzun modu, noski. Baina, bueno, baina edozein kasutan ere, iruditzen zaidana da, lehen komentatu dudanaren aria, lehen indarra aurrerakoia gara, hori dagokigu, hori mundu guztiak ikusten du, kalean eta toki guztietan, eta gero, klar, badago beste ñabardura bat, ez, blokeoari dagokiona, guk ez dugu inor blokeatu. Hitz egiten denean, blokeo bikoitza, eske hori guztiz faltsua da, guk ez dugu inor blokeatu, alderantziz ere. Guk, behin eta berriro esaten duguna da, prest gaudela hitz egiteko, prest gaudela udal gobernu aurrerakoi bat ateratzen. Eta beste batzu, si acaso, izango ziren esaten dutenak, hori ez, biztanleriaren, Iruñeko biztanleriaren 27%-a kanpoan utzi behar dela. Eta lehen indar aurrerako ja ez dakit nola sortu daiteken gobernu bat aniztasunaren izenean baztertuz indar aurrerakoirik indartsuena. Horrek ez du rangorik. Hori ez da gertatuko. Hor, kontua da, aipatu dugu Koldo Martinezek esan zuela, bere espres daudela botoa zuri emateko, baina gaineratu zuen blokeoa, bere hitzak dira, blokeoak segituz gero PSN-en eta EH Bilduren artean hirugarren bide bat bilatu beharko litzatekeela eta hirugarren bide horretarako prest legokeela. Zer iruditzen zaizu hirugarren bide edo aukera hori? Bueno, bai, baina kontuz, esan dut lehen eta esan behar dut berriro, gure aldetik ez dago blokeorik. Ez dago hemen blokeo bikoitza. Blokeatzen duena bat da. Blokeatzen duena, kasuntan, PSN da. Euskal Herria Bilduk ez du inor blokeatu eta ez du inor blokeatuko. Alderantziz ere, gobernu inklusibo baten alde gaur. Beraz, nik uste dut hori oso garbi geratu behar dela. Guk ez dugu inor baztertzen, eta ez dugu inor baztertu nahi. Behar bada baztertu nahi gaituzte. Eta ikusi beharko genuke hori bideragarria den. Edozein kasutan ere, guk errespetua zor diogu gure botu emaileei, Iruñean 27% kakots 4 botua eman digu guri, eta guk 27.000 botu horiek ez ditugu zakarrontzira botako inolaz. Hori oso garbi dugu. Ez dago hirugarren bide bat. Hori da, hori galdetu behar nizun. Hirugarren bidea baztertzen duzu, etzeundekete prest, Koldo Martinezi edo Txema Mauleoni, botoa emateko adostasunezko, hautagai bezala, halako gobernu, koalizio gobernu, udal gobernu bat osatzeko. Badago
irakurketa posible bakarra. Eta da, hasiera-hasieratik guk bultzatu dugun oinarrizko printzipio demokratikoa. Hau da, instituzio, udal, kasunetan, bakoitzean, indar aurrerakoien artean indartsuena, bozkatuena, bultzatu behar dugu alkatetzara. Hori, gure proposamena da, egitea hemen, eta gainerako udal guztietan batzuentzat, izango da, edo batzuetan izango da gure alde, beste batzuetan Geroa Bairen alde, eta beste batzuetan PSN-ren alde. Ulertzen ez dudana da zein den horren alternatiba. Ia alternatiba ote den kasu guztietan ez niri, ez, edo berberari laguntza babes hori ematea. Horrek ez du logikarik, aurreko gunean Arnaldo berak esaten zuen. Guk ulertzen dugu Nafar gobernuan paper hori PSN-eri dagokiola. Zergatik, indar bozkatuena delako. Hor baduzu arrazoi logiko bat. Hor badago pisuzko zerbait. Baina, pisuzko hori ere aplikatu behar dugu gainerako tokietan, eta kasu honetan niri dagokidana da Iruñan. Arestian aipatuzu, arreta zentzunen duzula, Koldo Martinezi eginen diogun elkarrizketa, zuzenean mintzatu altzatu. Beti entzuten diot arretaz, beti. Bai, beti baina, entzuten dut arreta undiari. Bai, baina galdera da, zuzenean mintzatu altzarete, eh? Itzein denuen telefonoz momentu bat besterik ez, hau hauek oso eroak izaten ari dira, guk lehenago baloratu nahi genituen publikoki gure emaitzak, eta, bueno, telefonoz deitu nion, komentatzeko zer egin behar genuen, baina, errepikatu nahi dut, nik egon daitezken alegiazko, ez negoziaketa, ez dakit negoziaketa edo elkarrizketei, en fin, ez diet emango bat ere izatera publikoa, diskrezio guztiarekin landuko dugu. Aipatu duzu, Iruñean indarrik bozkatuena EH Bildu dela, eta Nafarroako parlamentuan aldiz PSN, eta ari dagokiola hor negoziazioetan buru izatea. Iruñean, azkenean, alkate ez pazara, horrek zer eragin eukiko luke, gobernua eratzeko negoziazio horietan? Guk esan dugu Iruñak berez eta Iruñeko Iruñarekin gertatuko denak baduela nahiko nortasun propioa eta merezi duela berebiziko errespetua. Gu orain zentratuak daude Iruñan eta Iruñan berta daiteken egoerarekin. Hortik aurrera ikusiko dugu. Bero iritsiko da, zuk aipatzen duzun pantalla hori, guk esan dugu ja behin, baino gehiagotan zein den horretan gure printzipioa, gure abia puntua, PSN-eri dagokiola, ara, claro, guk badu oinarrizko printzipio hori lehen esan dudana, eta atzo Arnaldok berak esaten zuen, de, claro, ez da hasiera on bat, beste estenatokiak aztertzeko. Adibide bat jarriko dizut aurrekoan, Juan Carlos Longasek, EH Bilduko parlamentari ohiak, Twitterren zioen, Iruñean aginte makila espazitzaizun zuri ematen, ezin zitzaiola gero, lehendakaritza eman, Maria Txibiteri, Nafarroako gobernuan. Zer iruditzen zaizu, gogoeta hori? Bueno, Juan Carlos Longasek egiten dituen gogoeta guztiak, ba, interes handiarekin irakurtzen ditut. Bueno, ez dago kiten irio, ez da momentu honetako ez da ere aztergaia. Nik momentu hori iristen denean, guk hori momentu horregatik esaten duen lehen pantalla honetan gaudela. Herriak pasadigu Iruñeko jendartearen erradiografia bat. Eta erradiografia horren gainean lan egiten ari gara. Gero, hau pasatzen denean, ikusiko dugu Nafar gobernuarena, eta noski, hortan, kontutan hartu beharko dira faktore guztiak. Lan aztertuko dugu pantalla hori, aztertuko dugu radiografia hori eta hartuko ditugu baita ere erabakiak. Baina, benetan, gauza ezberdinak dira. Ze bestela berehala hasten gara hitz egiten kromo aldaketari buruz. Eta hori politika zaharra da. Nik gehiago, nahiago dut, benetan, lehen esaten duen printzipio demokratiko, etiko eta gainera logikoa. Ez da, erakunde instituzio bakoitzean, bozkatuen izan den indar aurrerakoia bultzatu behar dugu. Hori da, momentu honetan, behin eta berriro errepikatzen dugun mezu. Elkarrizketaren hasieran metafora bat erabili dugu, sake partidarena, fitxa mugimenduena,
Zure hurrengo mugimendua, zein, ze fitxa mugituko duzu, Joseba? Bueno, ni azken momentura arte, oraindik falta dira egun asko, badirudi batzuk enpeinatuta daudela jendearen itxaropena eta pizteko, akabatzeko, ez da nire politika ulertzeko nire modua, ni azken momentura arte saiatuko naiz honi buelta ematen, azken momentura arte, inbestidura hasita ere, beharrezkoa baldin bada, jarraituko dut ez bukatzen sortzeko gobernu alternatibo bat eta ezkertiar eta aurrerakoia. Pentsatzen dut ezin diogula besterik gabe jendearen begietara begiratu eta esan zue beste 4 urte gehiago izango zue maila estiloa baina gainera Ibarrola eta Adanero jaunarekin buru. Hori iruditzen zait izugarria. Joseba Siron jauna, mila esker beste behin ere Euskal Herri Irratiaren deiari erantzuteagatik. Mila esker zuei eta nahi duzuen arte, bakizu baietz. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian.